Aldaketak, aurtengo aldaketak dira, alde batetik bideo gehiago daola eta ordenadorez egindako lanak daudela baita ere, eta prozesuari eman zaion garrantzia agian, ez? Artista gazten emaitzak prozesu bat atzetik eta hori islatzia izan da asmoetako bat. Eta beste aldaketa bat, nire ustez izan da, aldaketa baino gehiago, nik uste ikusi dezakeuna erakusketa honetan da bi belaunaldi ezberdin daudela, bat ja aspalditik datorrena eta aspalditik aurkezten dena artista berrien lehiaketara, eta horiek ja mugan daude, ja bukaeran, eta beste belaunaldi gazte bat eta tarteko falta. Lain hau da, deitzen da gender project, dela generalen inguruko proiektu bat. Eta generalekin ere erlazionatuta ere nago lanean identitatearen inguruan eta batez ere emakumearena. Eta horren barruan nago lanean bai estetika feminista eta estetika femininen arteko dialektika horretan. Orduan ere lan artista moduan izan zen planteatzea struktura bat parte hartzaileei, bai arte mundukoak eta bai arte munduko kanpokoei. Eta beraiei planteatu niena zen ni emakume moduan argazkitzea, ni emakume moduan simbolo moduan hartuta. Orduan nik egin nian izan zen utzi espazio bat, erropa bat, makillaje bat, pose bat, eta beraiek ezian parametro guzti horiek erabaki behar zituztenak, eta horiekin ni simbolikoki eraiki.
ni normalen erabiltzen dudan prozesua nolabait izaten da, hasiera batean lortzen dut olako argazki eta imaginen artxibo bat, ez? Orduan, nolabait alboratzen dut pinturaren mundua gaur egun nola lortzen diren imaginak eta nolabait sufritzen ari garen imaginen bombardeoa adibidez, ez? Batez ere horrekin lan egiten dut. Gero hori dena nolabait nahazten dut nire estudian, alde batetik pintura eta bere kodeak erabiliz eta gero erabiltzen ditut kanpotik ekartzen ditudan imaginak. Eta nolabait gauza horiekin nire buruan suertatzen dut olako imagin berri batzuk nun espazio zuzen batekiko lantzen ditut. Idea zentratzen da, hor dagoen zapatilla kaja batean, bertan marka baten anagrama da, eta anagrama horrela eska kolore eta tratamendu revoluzionarioa, esaten den bezala estetika revoluzionario bat, baina berez ez du horrelako esanahirik. Bakarrikan daka erabiltzen da hori zapatilla batzuk erosteko, eta esateko zapatilla horiekin mutil gaizto bat zarela. Orduan nik egin dutena da anagramaren dekonstrukzioa. Orduan zer egin dut, erabili ditut elementu batzuk benetan anagrama horri esan nahi gaizto hori emateko.
Aldaketak, aurtengo aldaketak dira, alde batetik bideo gehiago daola eta ordenadorez egindako lanak daudela baita ere, eta prozesuari eman zaion garrantzia gian, ez? Artista gazten emaitzak prozesu bat atzetik eta hori islatzia izan da asmoetako bat. Eta beste aldaketa bat, nire ustez izan da, aldaketa baino gehiago, nik uste ikusi dezakeuna erakusketa honetan da bi belaunaldi ezberdin daudela, bat ja aspalditik datorrena eta aspalditik aurkezten dena artista berrien lehiaketara, eta horiek ja mugan daude, ja bukaeran, eta beste belaunaldi gazte bat eta tarteko falta. Lan hau da, deitzen da gender project, dela generalen inguruko proiektu bat. Eta generalekin ere erlazionatuta ere nago lanean identitatearen inguruan eta batez ere emakumearena. Eta horren barruan nago lanean bai estetika feminista eta estetika femininen arteko dialektika horretan, ez? Orduan ere lan artista moduan izan zen planteatzea struktura bat parte-hartzaileei, bai arte mundukoak eta bai arte munduko kanpokoei. Eta beraiei planteatu niena zen ni emakume moduan argazkitzea, ni emakume moduan simbolo moduan hartuta. Orduan nik egin nian izan zen utzi espazio bat, erropa bat, makillaje bat, pose bat, eta beraiek ezean parametro guzti horiek erabaki behar zituztenak, eta horiekin ni simbolikoki eraiki.
ni normalen erabiltzen dudan prozesua nolabait izaten da, hasiera batean lortzen dut olako argazki eta imaginen artxibo bat, ez? Orduan, nolabait alboratzen dut pinturaren mundua gaur egun nola lortzen diren imaginak eta nolabait sufritzen ari garen imaginen bombardeoa adibidez, ez? Batez ere horrekin lan egiten dut. Gero hori dena nolabait nahazten dut nire estudian alde batetik pintura eta bere kodeak erabiliz eta gero erabiltzen ditut kanpotik ekartzen ditudan imaginak. Eta nolabait gauza horiekin nire buruan suertatzen dut olako imagin berri batzuk nun espazio zuzen batekiko lantzen ditut. Idea zentratzen da, hor dagoen zapatilla kaja batean, bertan marka baten anagrama da, eta anagrama horrela eska kolore eta tratamendu revoluzionarioa, esaten den bezala estetika revoluzionarioa bat, baina berez ez du horrelako esanahirik. Bakarrikan daka, erabiltzen da hori zapatilla batzuk erosteko, eta esateko zapatilla horiekin mutil gaizto bat zarela. Orduan nik egin dutena da anagramaren dekonstrukzioa. Orduan zer egin dut, erabili ditut elementu batzuk benetan anagrama horri esanahi gaizto hori emateko.